Eskerrik asko, lehenengo eta behin etorri izanagatik, Bizkaiko EH Bildutik egin dizuegun deialdi honetara. Gaurko irakurketa eta salpenak lehenengo euskeraz egingo ditut nik neuk, eta jarraian gazteleraz Joseba Gezuraga batzarkideak egingo ditu. Eta deialdian aurreratu genizuen bezala, prentzaurreko honen helburu nagusia bat da, Bizkaiak bizi duen egoera sozial da ekonomiko larriaren aurrean, EH Bildutik irakurketa egitea, ba horren aurrean, bai Jaurlaritzak eta bai Bizkaiko Foru Aldundiak egiten ari diren, edo egiten ari ez diren, politika ekonomikoen gaineko irakurketa, hori partekatzea. Eta horretarako gaur Bizkaiko Euskal Herria Bilduren ordezkaritza instituzional zabala batu dugu hemen, gurekin daude Bizkaiko 18 alkate, urrenez urren, Lemoa, Ondarru, Larrabetzu, Aiangiz, Lekeitio, Urduña, Sopela, Mañari, Muxika, Atxondo, Zaldibar, Izurtza, Mallabi, Igorre, Otxandio, Markina Xemein, Busturi eta Aulestiko alkateak. Eta haiekin batera eta gubiokin batera baita ere Bizkaiko Batzar Nagusietako kide ditugun Aitor Torre eta Asier Bega ere. Eta eskua luzatuz hasi nahi dugu agerraldi hau eta gure gaurko mezua. Krisi ekonomiko sakon eta estruktural honen aurrean ez bai da gure ustez lotan geratzeko garaia, ez da ere kanpaina propagandistikoetan edo heldu den urteko hauteskunde kanpainaren aurre kanpainetan murgiltzeko garaia. Lanerako garaia da, egoeraren larritasunak hori eskatzen duelako, eta eskua luzatu nahi diegu lehenengo eta bat enplegu eta lurralde garapenaren arloan, herrialdeko eragile politiko eta sozialei, baita aldundiaren ardura daukan eskualderdi jeltzaleari ere, epe laburreko estrategia partidistak alboratzeko deia eta behingoz argi luzeak, argi estrategikoak piztu ditzagun. Egoerak horrela eskatzen du, Euskal Herria Bildu horretarako elkarlanerako prest dago, alderdi interesak alboratuz, eta garapen eredu barri baten norabidean estrategia partekatuak adosteko prest. Esan bezala, gure ustez, ez da alkategaiak aurkezteko garaia, baizik eta alkateek, gure kasuan ere, lanean jarraitzeko garaia. Ez da kanpainetarako garaia, urtebete luzea, falta da eta hemen eta orain soluzioak, konponbideak eskaini behar ditugu arlo sozioekonomikoak bizi duen egoera larria aintzat hartuta.